Ikuskizunari hasiera emateko bertso elkarteko hainbat kide bertso bat abestuko dute. Aurrera! Egun ospatzen nahi gehan hontan, guraso elkarten pentsatu dugu guk ere zerbait egin nahi genula eta festa honen parte izan nahi genula. Euskararekiko daudegu maitasuna azaldu nahi diegulako gure seme-alabei. Eta beraiek egingo dituzten emanaldiz gain, guk ere gure aletxoa jarriko dugu. Hortarako bertsoa osatu dugu, WhatsApp bidez zabaltzen saiatu geha, baina gaur ere papera banatu ditugu. Da hemen bolondres batzuk badaude, baina gonbidatu nahi zaituztegu hor publikoan zaudeten guraso danak gurekin abestea. Eta, maulase abestu dugu. Abestu eta dantzatuko dute.